Aurrekontu garaian gaude eta hain zuzen ere hau izan da gure borroka nagusia azken bolada hontan. Aurrekontuei begira, hauetan zerbitzu publikoen aldeko apostua egitea izan da gure aldarrikapena, eta Nafarroako gobernuari eskakizun zehatzak ere luzatu dizkiogu. Besteak beste, zaintzen arloan zerbitzuen publifikazioa, BPG-ren 6% hezkuntza publikora ematea eta 7% osasungintza publikoari, Nafarroan bizi diren pertsonen etxebizitza eskubidea bermatzea salbuespenik gabe, oinarrizko errenta gutxienezko soldataren berdina izatea, pentsioak 1.080 euro arte komplementatzea gobernuaren partetik, gutxienezko soldata 1.200 eurotan ezartzea eta lan jardunaldia 35 ordukoa izatea gehienez sektore publikoan, baita azpikontraten kasuetan ere, modu irregularrean lan edo bizi diren pertsonan irregularizazioa eta makroinfrastrukturen gelditzea. Guzti honetarako ezinbestekoa da gure ustetan erreforma fiskala gauzatzea. Honelako neurriak hartzeko ezinbestekoa da Nafarroak erabakitzeko eskubidea izatea, eta gure ustetan adostutako aurrekontuak ez dute erantzun osoa eta zabala ematen jendartearen beharrei, eta honi gainera gehitu behar diogu momentu honetan daukagun egoera. Konfinamenduan zerbait argi geratu baldin bazen, sistemaren hutsuneak izan ziren, eta uste dugu honek arrazoia ematen digula sistema guztiz irauli behar dugula esaten dugunean. Kartatik deialdia luzatzen diogu herritarrei, ondasunak banatu, eskubideak bermatu, zerbitzu publikoak garatu, lehenik bizitza lelopean, egingo dugun manifestazioan parte hartzera. Manifestazioa arratsaldeko 5:00 izango da, autobus geltoki